Cuba Información. No me digan más mentiroso, no me digan más. Aurrerantzean, kubatarrak ez dira izango oporrak igarotzera ustez jasartzen dituen herrialdera joaten diren munduko errefusiatu bakarrak. Amerikako estatuatuetako oinlerroak oinbustiak politikaren amaiera gezur handi baten bukaera ere izango da. Habanatik Amerikako estatuatuetara bidaiatu edo emigratu nahi duten sei lagunetik bosti biza ukatzen zaie. Baina orain arte, pertsona horiek, baltza batean iristen baziren errefusiatuntzat hartzen ziren eta lan baimena, gizarte laguntzak eta urtebetera bizileku baimena lortzen zituzten. Bitartean, gogora ezagun, beste herrialde batzuetako 1200 migratzaile kanporatzen direla egunero Amerikako estatu batuetatik. Horre guztiak, Kubako gobernuaren izena zikintzeko propaganda helburuak izan dituela ikusten ez duena guztiz itzu dago. Roland De Wild, migrazioetarako nazioarteko erakundearen misioaren buruak zioen, Kubako migrazioa ekonomikoa zela erabat, Jamaika edo El Salvadorrekoaren berdina. Herrialde horiek, bide batez esanda, Amerikako estatuatuetara migrazio ehuneko handiagoak dituzte Kubak baino. Baina nazioarteko prentza korporatiboan, itzu egoteaz gain, oso gaizki onartzen dute zenonak irabaztea. Egunotan, egunkari askotan, ies egin edo alde egin terminoak irakurtzen jarraitu dugu Kubako emigrazioa, ekonomikoa, berriz diogu, politizatzeko. Terminoak sekula ez dira aplikatzen beste herrialde batzuen kasuan. Obamak privilegioak kendu dizkie irlatik ies egindako kubatarrei, izan zen La Voz de Galicia egunkariaren titularra. Ekuadorreko La Republika egunkariaren titularrak zera zioen. Obamak amaiera mandio, Castroren gandik ies egiten duten kubatarrei mesede egiten dien oin lehorrak, oin bustiak politikari. Espainiako El Mundo egunkariko editorial batek gogor kritikatu zuen Obama erregimen kastristari gehien espero zituen oparietako bat egin izanagatik. Era berean, indargabeturiko politikaren alde agertu zen, ondokoa baiestatuz. Kubako migratzaileen bereizgarria da, eskualdeko gainerako herrialdetako migratzaileei dagokionez, diktadura krudela bizi duten bakarrak direla. Baina komunikabide horiek ez zuten soilik defendatzen propaganda sakarraren bitartez, Floridako itsasartean milaka biktima eragin dituen politika. Horrez gain, Obamak ezabaturiko Kuban Medical Professional Parol deritzona justifikatzen zuten. Programa horrek, George Bushek 2006an sortuak, asiloa ematen zien Kubako mediku kooperante guztiei. Sede zuen Asia, Afrika eta Latinoamerikako 76 herrialdetan dauden Kubako osasun elkartasuneko misioak suntzitzea eta bide batez, maila handiko burmuin lapurreta egitea. El Mundo egunkariak Kubako medikuntzako babes programa gisa definitzen zuen eskandalu moral hori, eta ABC egunkariak haren alde egiten zuen Kubako medikuak etorkizun oparoagorantzko ihesaldian onartzen zituelako. Baina zinismoa Europatik barik, Latinoamerikatik badator, kutsu barregarriak hartzen ditu. El Tiempo egunkariak zioen Kubako emigrazioa irla barruko egoera dramatikotik ies egiteko bidea dela. Hori ze dio Kolombiako egunkaririk handienak. Herrialde horretan, UNICEFen arabera, 10 umetik batek desnutrizio kronikoa pairatzen du, eta milioi bat aurrez dira eskolara joaten. ACNUR-en arabera, 400.000 asilo eskatzaile daude jasarpen politikoa dela eta, zalantzarik gabe, Kubako egoera dramatikoaren aurrean, irrela da eskualdeko herrialde bakarra ez duena aur desnutriziorik eta 100-100 eskolatzea duena. El Universal egunkarian, Mexikoko handienetako batean, Carlos Matute González irakaslearen artikulua irakur zitekeen. Egiak zera ziurtatzen zuen. Kubatarren 118 beren herrialdetik kanpo bizi dira, erbesteratuta edo pobreziatik eta errepresio politikotik ihesi. Mexiko aldiz, globalizazioan aurreratuta dagoen integrazio prozesuan dago eta pluraltasun politikoa bizi du, giza eskubideak errespetatzera bideraturiko ordena juridikoa izanik. Larriena ez da Kubako emigrazioaren kopurua faltsua izatea. Ez da 118koa, 11,6koa baizik, Cepalen datuen arabera. Zundigarriena da sistemaren arloko intelektual horrek Mexiko Kubarekin konparatuta arrakasta eredu gisa aurkeztea, izan ere UNICEFen arabera 40 milioi aurre eta gazte mexikarren erdiak baino gehiago pobrezian bizi dira eta 3,6 milioik lan egiten dute. Agian, globalizazioan aurreratuta dagoen integrazio prozesua, biziduen eta petrolotik biziden herrialdeak, Matute González Januaren esanetan, zerbait ikaslezake Kubatik, blokea biziduen baliabiderik gabeko herrialdea izanik ere desnutrizioa eta aurren lana desagerrarazi baititu. Beste alde batetik, Mexikoko giza eskubideen adibidearen aipamenak txistea dirudi.
herrialde horretan zigor gabertasuna, tortura eta tratu txarrak eta judizioz kanpoko exekuzioak sistematikoak dira eta desagertutako 27.000 pertsona baino gehiago daude Amnistia Internacional erakundearen arabera. Azken batean, ergeltzat hartzen gaituzte.